Alde erantziz. Ring, ring, hello! Ring, ring, hello! Amets Jordan Arrieta eta Egoitz Arriola Albeniz. Egoitz, zu proiektuekin, lanekin eta barrekin metodikoa, antolatua, konstantea zea, edo azken minutuan kafe ultraprentxatua hain, bakizu hogetakoa galipote ematen duna, iluna tarikatxua, eta gau pasakitekoa. Naiz, esango netzuke, naizela metodoaren maitale bat, baina inondik inora metodoa erabiltzen ez duen persona bat. Orduan naiz, azken momentuan galipotaren antzeko kafe bat hartu eta gopasa egiten du noitako bat. Terriblemente, eta ansia asko sortzen den zerbait da, testu ingura berata denak, baina bai, ala ditu gauztak. Zuk amets? Nik badut arazo bat dela azken momentuko bultzada horrek, edo premio horrek, ematen dela energia bat, su bat pizten dit laguntzen dira lan egiten, eta kapazan naiz hor kriston ez, esfortzuak iteko eta gertatzen dena da, eta pentsatzen nik denborakin hau betek hasiko nola kudeatzen, eta gero eta okerrago dara, gero eta gehiago prokrastinatzen dut, batez ere da, gustatzen zizkidan gauzekin igual ezain beste. Gero igual horrazketa lanak eta inber ditut, eta bino gustatzen ez zizkidan gauzekin edo dienak egin behar diren berdin zaitien formazioak ezakize, bakize, konturatzen naiz, enaizela kapaza jartzeko egin behar duen horren aurrean azkeneko momentura arte, eta gero oso gaizki paso dela, eta urtekin okerrera doan zerbait, gero eta okerrago bizi dut, orduan ez dut ikasten. Horrelatzen daude gauza asko ziurrenik, terapeutarekin landu barrekoak, eta bar, bai esango ditzuke, niretzako ez dela aukera ona, nire kasua mentzat, hori egitea eta horretan sakontzea. Zeren egia da, horrek baukalak baitaren noraite zure mugak kenditzaren sentipen handi bat, hau da, derrepente esaten zela, ostra, bira, uste dut ezin gula, baina alde eta azkenengo esprin jontan derrepente dena eman da ez, atera ezak lan hau, edo egin dezaket ezagizer. Baina niri ez di funtzionatzen, niri horrek gerora sortzen dit hori ez, agobio goera konstante bat. Orduan ez di funtzionatzen. Nire gainean gertentzena azken momentu hortan, leheno zen, denbora ematen dit, eta igual pentsatzen bukatuko nula arratsaldeko 8 eta bukatu dut, ez goizeko ordu ditan, mineski baina da, batzutan pasa izan zait behitu ordua da, ez dit denbora, literalki ez ditut nahikoa ordu lan egiteko orduan inbertu txapuzak, eta saiatu bernaz hor alduan bezala induana saltzen. Claro, ametxe esango dutzuke, bale, stop nahikoa deu. Hori, horrekin gelditu egin behar da. Eta zukin izintzu hartuta olako lanen bat batez ere lan potentia dienak, denbora asko pasazunak, eta azkeneko momentuan dakazula azkeneko ez, txampa eta esan, ala porra, ez dut entregatuko. A la mierda, jazta, gaizki nago, edo ez gaixo nago, eta plan da ez dut entregatu, bai egin dut, ez dut gomendatzen, porque horrek izugarrizko erru sentimendu sortzen du, bentsat niri, baina, bai, egin izan dut, bai, heldutasunaren kontra egin izan dut hori. Bai, zuk? Nik uste dut ez. Ez dut inoiz? Ez, uste dut, lanan, baldin bada, lanan 180 eta 100 gatik azkeneko momentu hortan mapatean katakrakin, uste dut ez dudala inoizin. Vale. Ez du gogoratzen behintzat, orduan, izan baldin motetzen zerbait serioa. Bale, dakiguna da gaur, larretzutazu dagoela teknikan, eta ametxeta egoitza alde honetan, eta hau alderantziz dela. Txokatu dadila kotxea, nik ezin dut gehiago. Ardezala Espiritu Santuak edo Anbotoko Amarik Polantea zen niri 5. Beti egin diezu egoera jaurre. Zerbait lortzeko aukerarik balego naiz eta 0,00 bateko izan, baietz lortu esaten zenuen. Sua zinen, suak duen aldatzeko energia hori zenuen zainetan. Egoeraren aurrean aldiz, suak trilero baten trikimailu merke bat dirudi. Ez ditu arazoak...
txokatu dadila kotxea, nik ezin dut gehiago. Arrezala Espiritu Santuak edo Anbotoko Marik bolantea zen, niri 5. Beti egin diezu egoera jaurre. Zerbait lortzeko aukerarik balego, naiz eta 0,0 batekoa izan, baietz lortu, esaten zenuen. Sua zinen, suak duen aldatzeko energia hori zenuen zainetan. Egoeraren aurrean aldiz, suak trilero baten trikimailu merke bat dirudi. Ez ditu arazoak lehen bezain erraz konpontzen, komplikatu da kontua eta erretzen hasi zara. Amore eman nahi duzu. Ume bat izan nahiko zenuke, beste norbaitek arditzala ardurak. Zure gelara joan korrika beste munduren bat imaginatu panpinekin jolasean eta helduak ardura daitezela bizitzako gauza serio ez. Amore eman nahi, baina ezin. Eskuak izerritan bada ere, estu dituzu bolantea helduta. Badakizu pixka bat gehiago bultzatu behar duzula, ez zara puskatuko. Edo puskatzen bazara, bilduko dituzu zatitxoak, itzalitako sutik, errautsetatik, berriz altxatuko zara Fenix hegaztien antzera. Apurtxo bat eta kitxo, hau ez da betiko. La mato y aparece una mayor. Con mucho más infierno en mi gestión. Bueno, amets, bederatziko bastoia. Bai, bederatziko bastoia. Eta hemen agertzen zaigu Radio White Smitheko baraja honetan, gizon bat ikusten dezakegu irudiaren aurrekaldean. Benda bat dauka buruan, bai? Kolpe bat jaso izanan irudi bat edo, gatazkaten ostean, ez? Bastoi luze bat dauka eskutan, eta tente helduta, eta albo batera begira dago nolaite mesfiate esango nuke, ez? 8 bastoi ikus ditzakegu atzigaldean lerrokatuta. Hau bederatziko bastoia da, eta ikusiko dugu non dagon bederatzigarren bastoia hain zuzen dago bere eskuetan. Zerua urdina da, mendiak berdeak eta lur gris baten gainean dago zutik gizon hau. Hau da bederatziko bastoia proposatzen duena Rider White Smith. Bai, kasu honetan Disney jertzeko oso desberdina da. Oso desberdina da, baina badauka jolas bat ere bai Rider White Smithek egiten duena dela 8 boligrafo agertzen dira eta bederatzigarrena dauka beak eskutan, ez? Zer ikusten dugu irudientan? Ba, ikusten duguna da idazle bat, bai? Irudiaren aurrekaldean. Frustrazio arpegia dauka, arkatza eskuan, eta nolabait esango nuke ematen dula dagola idazten ari dena amaitzen saiatzen. Maila da kaos hutsu bat. Paperan nonai, batzuk bola batean zabalduta bukatutako sagar baten azken puska, fin, ez? Atzegaldean, ozkatuta dauzkan 8 arkatz, poligrafo, portaminas daude lanean. Aurrera bida topatu nahian pasaituen frustrazio ordu luze horiek simbolizatzen dituna, bai? Eta fondoa, Rider White Smithekin batzen zer urdina, hemen kasu honetan, da gorri iluna. Bai? Esan genuen ja lehenengo atalean gorria zela gure kolorea, denboraldien suaren kolore gorria, eta hemen ja gorri iluna. Baite bukaera baita simbolizatzen duen zerbait, agian ez ilunera dijoan zerbait edo ez? Bai, zenbakitan bederatzia ikusiko dugu, paloetan bederatzia ja itxira dela edo ja fruituak ematen dituen zenbakia dela. 10 ja bukaera baino da hasiera berri bat, hau da ja zirkuloa ez, guztiz borobildu duzu, baina behatziak ja esaten diguna da ondu dela fruitua eta ja bukatu dela. Eta ikusiko duguna suarekin hau aipatu izan dugu beste atal batzutan, baina sua txikia denean, suak daukan eraldaketarako energia kontrolatzen dugunean oso inspiratzailea da eta zirrara sortzen digu, baina bastoiek zenbakitan gora egiten dutenean deskontrolatzeko joera dute. Orduan, ikusi izan dugu ez, batez ere 3an edo 4an, argi horrek berotasuna ematen digu eta zerbait bizten digu gorputzean, ez, ariman. Baina, zenbaki txikiak erraz maneiatu ditzakegun zentzuan, gero gertatzen zaiguna da, txikia denean oso polita da, baina handitzen doan enean, gauzak erretzeko joera du, deskontrolatu egiten zaigu, ez daukagu esogi nondik heldu, eta urrengo kartarako aurrerapen bada hau ez, baina... Bai, beko sua bihurtzen denean ez etxe osori su ematen zaidenean, ez? Bai, orduan, indar hauek ez daukagun eraldaketarako indar honek, eta suak ematen digun berez gaitasun hau, suak indar gehiegi hartzen duenean, egiten duena da dena R, eta behin erreta itzali egiten da. Orduan, oraindik ez gara marrera iritsi, baina behin dena erretzen duela itzali egiten da. Bai, saio batzu dela mago esaten ja, guazela bideratzen ja bukaera ontara, ez? Bai, ikusi hori da. 6tik aurrera ja hasten zaigu pixka bat sua, ez?
bueno, pixkanaka gero eta gatazkatsuago bihurtzen edo, 8an ikusi genuen ja energia, ez? Bapatian asko askatu dela, ez azertan negatibo izan behar, baina 9an eta 10an ja desatxegin edo jasanezin bihurtzen hasten da, ez? Suaren indarra, nolabait esateko. Vale. Eta esan dugun bezala, 9ko bastoien muina, nolabait esateko bai du ez, zerrikusi handia amore eman nahi honekin. Amore eman nahi, baina ezina, edo ez da momentua. Eta zer esan nahi dugu honekin, modu askotan interpretatu dezakegu, eta esan nahi dezakegu ez, honek zer esan nahi duen, eta hain zuzen ere hemen horren inguruan hitz egiteko gaude, baina bada, bide luze bat egin dugu 9an gaude, zaude lehenengo zenbakitan, ja, ez, amaiera aldera gaude, sentitzen dugu ja ezin dugula jasan ezina dela, sentitzen dugun frustrazioa agobio honekea, baina aldi berean bukatzeko zorian gaude. Orduan, badakigu pixka bat ez, gehiago bultzatu behar dugula. Bai. Adibidez, adibidekin uste asko zobetu lertzen dela kartaren energia zen den. Adibidez, aurkeztu behar dugun proiektua, egon gea 3 hilabetez prestatzen, esan dugun adibide ez, klasikoena, eta azkeneko bi egunetan mapatian lana berrantolatu behar dugu, esperezon aldaketa bat daolako. Orduan, berez, nahiagoko zenuke kami bat etorriko balitz eta zapalduko bazintu aurrera eta atzera 2 aldiz lana berriro egin beharrean. Baina, ezin duzu 3 hilabeteko lan hori komun zulotik bota 2 eguneko ez, esfortzu horrengatik. Ezin duzu? Ahala alduzu, baina, eta hor dago, kartonek esaten dizuna. Sensazioa hori da, ez? Bai, berez aldut, bino, egingo dut, ez? Bai, orduan, niri uste, hau, pasa izan zegula askotan, helduaroan sartu eta ja, barruntza donean, askotan gertatzen zegula, ditugula gauza pila bat, ematen dutenak bai edo bai egin behar dienak. Baina gero, egitan kulturatzen zea, bertan beratzi barra zunean tabar, eta ala uzen dezunean, geldigarria zen zerbait zela. Bakizu? Batzen gauza asko ematen dutela, como bai ala bai egin behar da ez dainoiztarako, eta da jende asko da bielako zurrunbilo horretan sartuta, donde bai ala bai egin behar da, eta orduan entratu arazu ez da egin baina gero egiten gelditu daitezke. Eske usten da baitare bizi egun, como jendarte zoronen zerbait dela, pentsatzen ezin dela gelditu. Horre, venga, estutu azken zeraino eta esan, pues ez, baki karta dela amore eman eta ezin, eta nego mendatuko leukela agian, zestutzeko, baina nik ezagit. Karta hau azperatzen baldin bada, kartonek ez, hain zuzen ere horren inguruan iten izu galdera, ez? Eta suak daukana, eta horrengatik esan dugu, suak daukana da optimismo bat, suak daukana da baldin badu zerbait da txispazoa, da aldut, aurrera, ez dakiz zer, eta batean 9an ja ez du funtzionatzen honek, orduan ja hor traba bat edo atasko bat dago, eta horren inguruan hausnartu behar duzu bai, gehiago bultzatu behar duzu, berez utzi dezakezun zerbait da, zer gertatzen da uzten baldin badut, bai? Gauza txikitan zehatu dezakegu, honekin etortzen den adibide osargi bada, nik leno, ezagitzen bat urte bete arte, baina desente, 20 urte bete arte dola, nik liburu bat hasten genuen bukatu egin behar nuen, naiz eta kakazar bat izan, ezin aguantatu, eta gaina serretzen jun pertsonaiarekin, protagonistarekin, liburuen aurrea junen jamino, nik bukatu egin behar nuen. Eta gaur egun ja, komplejoik endu dut, adibidez. Ja, hemen gertatzen dena da, derrepente komplejoak entzezula eta batean zure liburutegi biltzen dela, irakurrik abeko liburutegi. Denak hasi nahi irakurtzen, baina ez da bat bukatu. Eske aspertu naiz, edo eske gorrotu personaia edo base imazten. Kasu hauetan nahi gaitz egiten, oraindikan bukatu ez den, ez, gatazka edo trama baten inguruan. Baina batzutan izan daiteke ere bai, lehen ikusten genuen ez, Ryder White Smithen, izan dugu ez, gatazka bat bukatu da, eta badaukazu, izan daiteke kasu grabetan estres posttraumatikoa, edo izan daiteke ez, gauza berriro ez, argitara ateratzearen beldur bat, edo gauza gaizki irtetearen beldur bat. Adibidez, zaude, herriko antzerkitalde batean, 3. urtez, ilusio handiakin hasi zinen, bino, iaz izan zenitun sekulako talkak zure bi kiderekin. Etzielako ensaiotara aurkezten, ez zelako testuak ikasten, eta azkenean iaz bertan bera galditzen antzeslana. Ez zituzten hartzen. Bertan bera galditzen antzeslana, beraien gatik. Orduan, zuzendariak seritzen zuen behaiekin, aurten beste fundamentu batekin, bino ez duia zaude, berandu izten den bakoitzian bitako bat gaizki pentsatzen, talkak izan dituzu behaiekin, orduan, badaukazu ez, hori berriro gertatu daitekenaren beldur bat. Orduan, mamu bat ere ez simbolizatu dezake, 9ko bastoiak. Eta beste oso adibide txoro bat jartzeko, 9ko bastoiak eta gaina nik metafora bezala asko erabiltzen dut, nire izeba loreari hartu diodan metafora bat, dela sekulako pixaguria dakazunean, sentitzen zunean maskuriak eztanda ingo izula, eta ja etxeko atian zaude, eta ez dituzu giltzak topatzen poltsikoen artean. Orduan, bai da sensazio bat gainean ingo nuke pixa, ja ezin dut gehiago, ja hemen, eta aliberian badakizu 30 segundo diela. 30 segundokin tan topatuko dituzula giltzak, eta ez dela beste deus pasako.
30 minutu irandu dituzula autobusian etxeraino, eta bain 30 segundu batik ez dula pixa gainean ingo. Bino, 30 segundu ze luz egiten dien. Bai, terrible. Orduan, kartonen klabea bai da momentu puntual bat dela. Hau da, pasabertzu momentua dela eta etzeala horrela biziko. Bai, berdin da, ez? Zirte dozartegin, ez da beti irango duen sensazio bat. Batzutan bai gerta dakiguke ez, igual olako zurrumilo errepikak horretan sartzea, behin eta berriro ez, olako egoeretan egotea, eta hori izan litzateke karta alderantziz baldin badago. Eta hor bai igual... Prozesu bat gantzen zena, behin da berriro... Edo behin eta berriro olako kaketan sartzen zea lanetan adibidez, ez beti uste ditu azkeneko momenturako ezak izter. Eski hori da estrukturala, tia. Orduan, hor ja daukazuna da ez, zergatik bukatzen zu beti puntu honetan, zer da aldatu bertuna... Sabotajeak eta... Hori da, olako gauzak. Vale, ados. Loturak topatu ditzakegu ere, pelikulekin. Ah, bai, ostra, egia, bai. Beste pelikula bi garrizkizut ere bai, ja, etxengo singularrean, garrizkizut nik zuri. Batetik Errementari. Ikusi da. Ikusi zu? Bai. Nik ikusi da biaste. Bai. Eta gustatu zian piat. Zinean ikusi. Da 2017koa Euskal Herrian ekoitzea, noski, eta da Pablo Urquijok ekarretako pelikula bat. Dakizunez Pablo Urquijo ibili da urte askoz laburmetraak egiten, eta orain ja egin du jauzi luzemetra egitara, bai? Azken bere lan ezagunena da Irati, baina horren aurretikan entzun pelikula zeina dan apur bat ematen du, bueno, ez dakit, oso generoko pelikula bat da, badakizu. Eta ekartzen du Errementaren historia zeina datu bezala edo esangoet hau ikusi Netflixeko en pocas palabras serie, osea dokumentalen serie txiki badago 20 minutuko dokumentala dira, eta kontatzen zen ipuien inguruko ipuien historia bat, munduko ipuiena. Eta Errementarin ipuia omen ezagutzen den ipuirik zaharrena. Eta ator Indiatik. Bai. Bueno, eske, claro, beti ipuiak gaina horren lokala dienean, edo Errementari oso txikitako ipuiakat burunez. Buzten bertakoa zela, baina ez bada ipui bat kontatzen dena ze askotan, herrialde askotan, eta ezaguna den ipui zarna. Bueno, pelikula euskal mitologian oinarrituta dago, eta Patxi Errementari infernuko deabrarekin dueloan ari da, zean borroka batean. Haren boterea kontrolpean edukiz. Hemen zinagakoa Errementarik egiten dura eskara moduko bat, deabruai laguntzeko, eta momentu batean deabru datorrela bere ariman eske, eta Patxi Errementarik esaten da, nahi, bera ez dela jungo. Filma nola dite eroi bakartitan ekazin baten historia kontatzen du, Patxik, arereok eta herriko biztanleak baztertu arren, zeren da tipo bat bakartu duna harriak ere bai, bere bura defendatzen jarraitzen du, bere barneko deabruak garaitzeko prest, ez? Eta amaierako kontrakoldaraldiaren aurrean bizirauteko azken indarrak atera behar ditu, bai? Hora izango zen amore eman eta ezin, porque ja dago guzti suntxitua. Eta pelikula honetan, protagonistako oztopo ganditzen ditu, baina erronko handien aurretik irister dago. Ez zauritu dago, baina ez du amore ematen. Denbora hauzen dago borroka konstante batean. Eta ero azkeneko pelikula ere bai, kartzen dizudan gaur, espero eta hori ikusi izana. Ez dut ikusi, eta ez dut ikusiko. Ez dut ikusiko? Zeratik? Hau da janaria ikusten dela, ez dut ikusi nahi. Ez dut ikusiko? Bueno, pues ametxen ez gomendioa da pelikula, Eloio. 2019koa Espainiar estatukoak, bueno, bertan ekuitza, baina zuzendari eskalduna da, Galder Gaztelu Urrutia, eta da film distopiko bat, bai? Zeinetan pertsonaia bat ari den. Zulo batean bera, zulo batean bizi da, beste persona askorekin batera, goran eta beran, zulo oso luze bat da, eta egunean behin usten dut, geisten dela goetikan bera, plataforma bat janariarekin. Goran janaria guztiz dago ona itxura honean eta ez, txukun jarria, eta evidentemente bera altzen zanean dago guztiz suntxitua eta zekina eta bar, ez. Orduan, pelikula honetan pertsona bakoitzak beste baten aurka borrokatu behar du bizirauteko. Bai, hori da gakoa. Eta gaina jendeak klase sozialen arabera juten da berrantolatzen. Protagonista behin eta berriro, egin behar dira horre sistemaren bidegabekeriei, goziaren eta desesperazioaren aurka borrokatuz. Bai, da pelikula neko iluna esan nuke, baina da interesantea. Zeren dauka misteriori da ez dakizula zerratikan dagoen egitura hori hor. Norbait jarri eta ez dakizu zertan den. Ez da, pixat, kubo bezala. Bai, zu, hiu. Ez zan batera gustatu. Ez. Ikusizu, ez ikusizu. Ez dut, bigarren zatia da, zen. Ez lehenengoa nik bat ikusiet. Bai, bat. Ze hori da, el punto de partida. Matrix bezala, Matrix ikusi behar da bat. Eta hori da pelikula horren muina, gero ja.
nahi kubokoa zen, como, ostia, galdera pila sortzitun pelikula. Da, aparte de, kriston, bueno, nazke matola momentu askotan tola, eta beldurra inkluso, zen, como, nork sortu du leku hau, ez? Eta galdera berdina sortzen zian Eloiok, nork sortu du leku hau, zertarako dago leku hau, ez? Ez dakit. Bueno, filmak erakusten du nola behatziko behatziko bastoia bezala, azken unien arte borrokatzea zinbestekoa den, naiz eta helmugaritxe zinaren sentsazio izan denbora guztian, ez? Gaztelu urrutian film hontan biziropenaren eta injustiziaren aurkako borroka amaigabeak ikusten dira. Esan bezala, hala ere, gogoratu, karta beratziko bastoiak ez duela enbeste bizi osoko energia bate begiratzen, arkano nagusia bezala, edo etapa luzeko energia, baizik eta energia motzak, ez? Behin-behinekotasun bati, baita ere, behin-behinekotasun temporal bati baita ere iten dut referentzia orduan, hori etere kontun izatea. Orduan. Esan? Zer, ez? Gerengo daudena editatu, garrengo editatu. Sartuko duena bestia. Zenbat alditan esan ote dio neure buruari egonari geldi hor. Zenbat alditan esan ote dio neure buruari utzi izan gitarra hor. Baina ezin eutxi luzaroan beti agertzen zara azaroan ta gero. Ez dakit zuri bino, nahi pasazait, gideoia prestatzen nahi nintzela konektatu dut asko karta hau heldutasunarekin edo ardura hartze horrekin, hau da, ez dakit txikitan sentitu izan dudan energia hau, edo izan den zerbait balduagotan edo gaztarotik aurrera sentitzen den zerbait, da talka bat pixkatez, alde batetik dakazu dituzu zure bulkada batzuk, ez, igual tripetatik datozenak gehiago etxipenakin lotuta daudenak, eta ez, eta gero dakazu zure zu heldu bat, ez dula zertan bakarrik arrazionaltasunetik izan behar, izan daiteke emozionaletik edo ere ez, esaten duna ezin dena. Orduan, badao hor zerbait, Tentsio bat, bai, nik lotzen duena pixkat heldu izatearen ardurekin. Nik arduratxu izaterekin, porque heldu asko daude gaude, ere igual ez daunak sentitzen hori. Baina bai, egon badago, eta nik sentitu gerora ere bai. Usten dute zure lehen gaztaroan pasatzen dutzitak ez duen gauza helduaren ez dituzula usten pasatzen, eta sentitzen dituzula hainbat presio gauzak egiteko, tokatzen delako egitea, eta la delako eta listo. Eta egiten duzu. Bai, osea, nahi duen esan da, honek adibidez, esaten dute asko ere bai, irakurtzen adibidez Dismait Herteko karten esan haietan, jartzen zuen honek zer ikusi daukala asko artisten kasuan sorkuntza prozesuarekin. Hau da, gertatu daitekela momentu bat, osea, gertatzen den zerbait dela. Eta nik pentsatzen dut ez, aurri izatetik sortu beharko bagenun zerbait, hontan eroriko ginateken edo ez. Osea, a ber? Ba ez dakit, helduetan gertatzen zaigun zerbait den talka baten, ez dakit benetan, ez, haurtzarotik edo beste inozentzia batetik hemen bukatuko genuken, ez dakit nire pedarra da. Eske, usten dut, haurtzara daukan zerbait dela gizarte egiturak bere izaera hartxatzaian ez ditula horren kontzienteki bizi. Eta heldu egiten zazen enean baietz. Eta usten dut, askotan, lanak egitearen edo ez, gauza baten aurrean amore eman, baina ezin horren aurrean ez, lan kontuak ez, edo proiektu bat edo berentzai militantzi kontuak. Askotan edo gehientan edo beti dagoela kanpo presio bat. Hau da, dago aztegota behin gainkarga konstante bat gauzak egiteko, hau da, martuzu lan hau, gehi beste hau, gaina bilera eta ez daizeta eta beste, gaude superpetatu bat demora guztian, eta gainera, gero dago presio bat de hori ezin da erortzen utzi. Ez, da mostia, zen momentu da heldu gau naino, ez da makinak. Eta sentsazioa daukat, jendea gabiltzala orokorren azken urteetan, baina gero, ez da azken urteetan. Osa, nik esango nuke, ja helduaroko fase honetan nagoenetikan, sentsazio hori dela. Osa, horretikan nekan kontzientzia horrena, baina gizarte egiturak zure egite dituzu, eta baten presio hori bizitzen hastentzea, eta orduan ja ezin duzu nahita ere, amore eman. Eta ez iruditzen. Osa, zu, por ejemplo, lan batzuk ez entregatzeak ez dalu izango atzean epai bat edo, juizio bat edo ez, valorazio negatiboa zure personan ingurukoa, ez zenuk egingo. Eta igual pentsatuko zenuke, ostia,
ontan aguertu hau eta ezin izan bete data bat, bale, nola indezakit horrengoa, eltzeko data batzu betetzera, edo eltzera proiektu bat betetzera bere, itzorduako. Eta igual, izango zenuke denbora bat horre eskintzeko eta pentsatzeko nola heldu forma osasuntsua batean une horretara, baina gaur egun gaude emozin egiten, galetu gabia, galetu ezak una asunto guztia, kanpo epaigatik, presiogatik, irudiagatik. Osea, nik, hau da, como, hemen esangot, eta eraukatuko nik kanpo. Baina nik oso agobetuta egon naiz behin edo behin, zeinetan ja jarri eta itzaki bezala gaixo jarri naiz, atzeratzeko. Eta esan plan de, me estaba superando la vida. Osa, zen como, ezin dut honekin. Eta zen como, venga, aurrea, bai, hau ez inbarda, ez inbarda, porque jende honek, eta jende importantea, eta ez como, kontuz, osea, horretik ez leheno hasieran dela como, bai, gauzak arduraz erantzun barria gauzei, eta bar. Baina, ostia, gero bat dago gorputza, esaten limitatu dauela, eta izala pasatzen binda berriro, eta gian eten batzuk gomarte, eta orduan, nire buruari eman behar izatea aitzakia bat, bai, ez da, esango daixuna hola, orduan arna sartu alizateko, eta konturatzea ostean proiektua ez dela erortzen. Eta zure inguruan ez dela apaten izugarrizko valorazio negatiboa sortzen, claro, ez da sortzen zeren nola kritikatuko ez du gaixo dagoen persona bat. Esan izan batzen noizu gauza bat, ez dut egingo biharko, hilabete bat barro entratuko izuet, izango zen, como, pero esta persona, ze hostia, ez? Zerratikan, ez ardura gabe den. Baina ez, gaixo dagoen personatik igual ez da, etxarren matxakoia bihurtuko. Baina bai, eta hortik datorla de, eski, igual berreskuatu hartugu zure galderari eutxiz ez, haurtzaroko kontu hau de, eski, igual, ez da egiten haurtzaroko inkontzientzia, baina bai inozentzi puntua de ezpentsatu kanpoan dagoela demorazten jendea zu epaitzen eta suntxitzeko asmo batekin ez balen baituzu, osatzuk betetzen, bakizu. Bai, pixkat, gonbidatuak ekarriko digun gaiakin lotzeko eta sarrera antzeko bat iteko ja. Oain arte igual egon duga gehiago, ez, proiektuen inguruan hitz egiten, eta zukintzuna hausnarketa gehiago da, ez? Hautatzen ditugun gauzen inguruan egin batian, bino ze gertatzen da egoera hontan, ez, bizitza jartzen zaitunen, ez, hau da, bai bizitza bera denean, ez? Osea, amore eman nahi diozun hori edo sartzen zaizunari, hor benetan ez zer da amore ematea edo zer suposatzen du. Edo ere nola egiten diogu aurre eta hemen ere nik haurtzaroarekin ere ezakit ez desberdintasuna den hau da gertatzen zaizunean, ez? Adin txikitan edo helduagotan berdin aurre egiten diogu gauzei, sareak berdin sortzen ditugu, gure interdependentzia berdin ulertzen dugu. Hainbat galdera sortzen zaizkit igual gure gonbidatuak halko dizkigunak edo behintzat bodako dizkigunak ez, seguraski gauza interesgarri batzuk, hausnarketa eta interesgarri batzuk. Bai, agian zuzenen berekin sartukoa? Bai. Venga. Sabes, hace tiempo que no hablamos. Tengo tanto que contarte. Ha pasado algo importante, puse el contador a cero. Sabes, fue como una ola gigante, arrasó con todo y me dejó desnuda frente al mar. Pero sabes, sé bien que es vivir, no hay tiempo para odiar a nadie, ahora sé reír. Quizá tenía que pasar, no es justo, pero solo así se aprende a valorar. Y si me levanto y miro al cielo, doy las gracias y mi tiempo lo dedico a quien yo quiero. Lo que no me aporte lejos, si alguien detiene mis pies, aprenderé a volar. y si miro todo como un niño, los colores son intensos, yo saldré de aquí, si lo creo así. Cuando me miren sabrán Que me toca ser feliz. Sabes, he pasado mucho miedo. Este bicho es un abismo. Se me cansa el cuerpo, se me parte el alma y a llorar. Pero sabes, he aprendido tanto,
Esta vida me ofreció una nueva oportunidad. Y ahora sabes bien que es vivir. No hay tiempo para odiar a nadie. Ahora sé reír. Gaurkoan inurri bat dugu gurean gonbidatu bezala, Einerekin idazten den inurria. 2019an sortutako talde baten kide da, batzuek jada jakingo duzu zein den. Beren izenaren jatorria horrela azaltzen dute beren webgunean. Gure kide baten amak inurriak zeramatzan aurkatilean tatuatuta. Minbizi prozesu luze baten ostean hiltzen, eta orduan hasi zen alaba inurri bilakatzen. Denborarekin, intsektu txiki eta nekaezin gehiago batu zitzaizkion taldera. Eta gehiago, eta gehiago, eta gehiago. Gaur arte. Zuk ere sentitzen adituzu kilimako oinazpietan. Ongi etorri gure inurritegira. Izan inurrik, minbiziaren akonpainamendu, formazio eta divulgazioan ikuspegi feminista eta eraldatzaile batetik diharduen elkarte bat da. Gaurkoan gurean, Olatz Merkader dugu. Ongi etorri, Olatz, zer modu zaude? Bueno, gure kamisetetan esaten den bezala, txarrak enduta, ondo. Txarrak enduta ondo, gaina ezaguna da, oso ezaguna da kamiseta hori, ni jende asko ikusi diot. Aukera honekan topatzeko kamiseta hori, webgunean edo? Bainat, zatzaizkitekoa dakagu etengabe kamisetak mimo askoz eta eskuz banan-banan serigrafiatzen, baina egila da, eta harrituta gaude, tirada bat ateratzen dugun aldiro, agortu iten dela, ordutan. Bai, ordutan. Hortaz, ez da aukera dagoen ediken edo zerosteko, baina abisatuko diguzu. Bai, noski. Adi Inurriren Instagramera hackeatu indigute, por cierto. Bai, egia. Bai, gaina, senyore batek eskatzen zizkigun 60.000 euro kontua liberatzagatik, baina zuk ez dakizu zeinekin nahi zen izketan kariño, eta jazta. Hakeoak enduta, ondo. Oso ondo, asiarretik, jakire dugun zerbait da, zeharroman daukasun tarotarekin. Bida, nik minbizia izan baino lehen oso arrazionalan itzan, guzti honi ironia, eszeptizismo puntu batekin, zinismo puntu handi batekin erantzungo nion, baino neukalako almeja mutu baten espiritualitatea. Baino gero minbizi prozesu guzti hontan gauzatxoa gertatu zaizkit, droga asko eman dizkit baita osakidetzak, eskerrik asko oso material ona, eta horren baitan, oain ez dut zer ulertu behar sinisteko. Orduan nago tarot kuriosidadea daukat, beste hildo batzutatik hain naiz lanketa personalak iten, eta gerturatu nahi zenen tarotak iskin indit, osea, momentun batean iritsiko da nere momentu. Nola iskin egin dizula? Bai, saiatu nahi zen norbaitekin, tirada bat egiten eta bar, eta norbait hori mugitu inda, izan ditut, irriste indit tarotak, baina iritsiko zait momentua. Bale, oso no? Bueno, esan dizugu hainbat, entzuko zen itun hainbat esan nahi ditu gure gaurko kartak, eta minbiziakin edo minbizia dela eta bizitzen diren prozesuekin lotura handia izan dezaketenak. Agerikoena agian amore eman nahi eta ezin hau da. Hain zuzen ere, zurekin harremanetan jarri ginean esaldi honek esan nahi berezia zuela esan zen igun. Esan behar dugu 2008an gertatu izan zizkigula horrelako guk sinkronizidade deitzen diegu, ez? Ez da kausalidadea da. Bai, espero zanitun loturak azaltzen diela edo. Azaldu diezaguk ez du mesedez zer dela eta duen esan nahi berezia esaldi honek? Bai, beni kamiseta jantzita etorren naiz, amore mateko beti dago izegi, eta pixkat resignifikatu nahiko nuke, ze batzutan nahiko mezu toksikoa trasladatu nahi da honekin. Genuen inurri bat, Leire Pagadizabal, lesakarra, 15 urtekin sarkoma bat diagnostikatu zioten, eta 6 hilabeterako biziko zala esan zioten. Eta, bere kuadrilla kanta bat egin zion, amore mateko goizegi da eta beraz gozatzen hasi. Eta bizi izan zituen beste 6 urte, beak esatezun bezala agitz probestuak. Orduan, ja gaizki zegonean bera metxazan Madrilea jutia, asteburu pasa, 2 inurritxokin batea juntzan, Gran Biako hotelazo bat hartu zuten txaflan baten Madril bere oinetan izan zezan, asteburu mundial bat pasazun, eta igande goizian, 2 inurrioien besotan bere aman eta bere izebakin batea hilintzan, ez da? Orduan, minbiziak askotan erakuste izu bizi baino iraun ite deula, lehen aipatzen dituen gauza guzti horien baitan. Eta Leiren adibidea izan da azken minutura arte bizitza izan leikela gozagarri, disfrutagarri, festagarri, duin, erakusgarri eta polit, ez da? Orduan, hori da pixkat mezua. Bai, eta, baina, amore emata minbizia bezalako isotasun baten horren zer da? Osa, zer esan nahi da horrekin? Ez, askotan, gerrako iztegi entzuten da, minbiziaren inguruan hitz egitean, edo ez? Horren inguruan, hausnartzerakoan, borrokaita bazi, garaiatera eta barrez, berresan haitu barko nituzke termino hauek denak? Bueno, gizarteai inurrik behin da berriro esateo, peña, baleia, metafora, epiko, gerra, kutre, hauekin, osea,
baleia, benetan. Gaina, minbizia nere gorputzeko zelulak dira, momentu jakin baten, eta ez ezagunak dian faktore askon baitan, derrepente hasten dira, ez dute hil nahi tokatzen zaienean, hartzen dute maleta eta beste nun baita viajatzen dute, derrepente alduntzen dituzte ondoko zelulak lehen gaietzian gauzakiteko, orduan ni bizi naiz pixkat nire minbizidun zelulakin maite minduta, zen nire pixkat beraiek bezalakoa naiz. Osea, gai naiz, kimio bat jasateko, brokoli gordina jateko, ez hiltzeagatik, nik ez dut tokatze zaitenian hil nahi. Orduan, zerren kontra burrukatu behar dugu, hori metafora horiek gainditu beharra dago, erabat urgente. Eta gero, minbizia diagnostikatzei zuenean, konturatzen zea, lehen aipatzen dituen lanak, proiektuak, bilerak, hoi guztia, ez du ezertako. Txangurrengoa ez? Osea, ni drogatuta neonian hasta las tejas, jendea izaten nion, peña, tio, eske ekibokatuta gaude, joder, osea, ez du ezertako balio. Proposamena jendea drogatzeko, ez? Konturatu zaitezte favorez. Oida, nolabaiteko esnatze bat, ez da? Begik irekitzen bat. Guztiz. Bai, esan nahi guzti hauekin eta bueno, ez, gaizki ulertu ditugun kontzeptu guzti hauekin, nire ama, hauko minbizia ziltzen, hainbat ebakuntzen zizkioten, eta urte desente irauntzun prozesuak ezakit buruz esaten bino, bai, 8, bai. Eta amak esaten zigun adibidez, ez, askotan ustea dugu kanpotik, ez, jendeak bere aurrean negarritea etzela, ez, zerbait, ona edo, ez, bertan, erakustea, ez, ondoratu iten baldin bazen edo, ze bestian, askotan nahi dugu ez, indartxu mantendu bestiantzako edo, eta amak horrekin ez zuen inoiz arazorik izan, bino bai, beste bi gauza ez zitula jasaten. Bat da mezu positiboen kontua Mr. Wonderfulen ideia guzti hau. Hori inurrin beste esaldi bada, ez gara Mr. Wonderfulen katiluak. Bai, nire mai literalki oparitu zioten, uste dut katilu botan nola baino etxean ekan duela gutxi arte, katilu bat zela, eres la bomba Mr. Wonderfulen. Bai, neriat, me he puesto una sonrisa que pega con todo. Ez que da hostia, Eta adibidez hor, sarrera bezala jarri dugu, Rozalen eta Estoparen bibir kanta, badakigu minbizia pasazuten hainbat emakumeri elkarrizketak intzizkietela, eta, hortik konposatu zutela pixka eta bestia, baina kantak barkatu, asko azpimarratzen ditu ez, alderdi positiboak, eta batzutan, nei zalantza garritzen zaizkian ez, hainbat esaldi esaten ditu ezakitzuk, ze iritzi daukazun abestionen inguruan. Neko ambivalentea esango genduke, inurrin errepikatzen duen bezalaxe, minbizia ez da arroxa, kriston marroia da. Eta batzutan gaina ematen du, bizitzak hau ekarri zerbait ikasteko, eta irakaskuntza bat atera behar degula prozesu hortatikan, derrigor, bale? Orduan, igual batzuk aterako dute, eta beste batzuk ez. Osea, horrek jartze izu gaina gainkarga bat, gertatze zaizun horren barruan ere zerbait ona topatu alizateko. Eta egila da, minbiziak oso egora bortitza da, eta kokatze zaitu zuk sekula irudikate ez dezun ez leku baten, eta bai zure gorputza dena, osea, minbiziak denak entzen dizu. Eta igual behin denak enduta, zure barrura begiratu, eta zu horrek iskaldu zaitu, eta bain goazen errautxekin ze gertatzen den ikustea. Indezakezula bide bat. Baino oso zaila da, jode. Bai, ni kantorretan batez ere, hasiera parten esaten du ez, a lo mejor tenía que pasar, ni hoi berezik iten zait. En fin, horre gauza desegoki asko entzun izan ditugu, jaungoikoak badaki zer bialtzen duen etxe bakoitzea, eta bizitzak borroka gogorrenak bere gerlari indartsuenei bialtzen dizkie, eta eskerrak zu indartsua zehala, eta holako esaldi mierdak, baina deskatalogatu behar ditugu urgente. Osea, hori, jendea ezi inbarda ere, bai. Minbiziaren inguruen zitera, eta niri erretasko ematen dit, nola honekin eta minbiziarekin eta beste hainbat prozesurekin, zein beste, gatazka sozialetara eta barrera manez, askotan, horko edo hori bizituten protagonista itzaien nitza ematen. Osea, beti itzaiten da beraien inguruan. Bereik gabe, ez? Hori, ni buru asko, borroka asko etortza azkitez. Eta askotan nola jende hau entzunez, batean jasotzen dugun iztegi oso bat, muga batzuk, nola itzein zer ez itzein zer bai, zalantza batzuk, gero laguntzen dutenak izugarri besteok ere bai, zeinak egon gaitezke momentu batean edo bestean minbizia izateko leku horretan, baita ere hori bizitzeko tresna batzuk emanez, ez? Nola baite? Adibidez, aipatu esun kontestu hortan urri arroxa, osea, minbizian kontzientziazio eta dagon ikaragarrizko pinkwashinga,
Orduan, zer gertatzen zaigu inurriei, oso deserosoa gehala, ez gehalako gaixo konplazienteak. Claro. Irutze zaigulako gaixok agentzia behar degula baita. Orduan, eiazu gerrera deitu eta izan dezagun osasun sistema publiko duin bat, izan dezadan fisioterapeuta bat, nutrizionista bat, kirolean entrenatuko nau norbait, nere sexualidadeari erreparatuko dion norbait. Orduan, gaixoan iruditeri hori ere apurtu iten deu nolabait. Eta horregatik ez gea erosoak. Bai, pixkat horrekin lotuta, amak igorrotatzen zuen beste gauza bat hain zuzen ere zen, zuke aipatzen zenez, heroiaren irudi hori ez, askotan kanpotik esaten zietenien ez, indartxoa zean, onundik ateatzen zuen indarra, eta ez, pixka zen momentan, zen nahi zuitea egoera honetan, ez? Bai, ezken naiz, persona bat, gaixotasun bat diagnostikatu diate, bihar bertan zurire zuk izan dezakezuna kariño, lasai, honek ez nauni berezi egiten, eta orduan, goazen pixka relajatzea denok, ez da? Bai, eta hornik identifikatu izan da bai da batzutan ez, eroian diskurso honetan, atzetik badaola asko individualizatzeko joera bat edo ez, hau da, ama gora ipatzean behaldea baizen, asumitzen zela bere gauza bat zela ez, zuk egiten duzun horren azpian bazegoela ez, zure ardura den zerbait da. Bai, inurrin beti esaten dugu, minbizia ezin dela klabe individualetik ulertu, bizitzan gertatzen zaizkigun beste hainbat gauza bezala, baizik eta klabe kolektiboan ulertu behar dela. Gaina emakumean kasuan, estereotipo fisikoak eta violentzia estetikoare hor daude, orduan, nik behintzat bai sentitu nula emakume osasuntxuz mozorrotzeko beharra, hau da, jarri hile ordea, intzazu bekainen mikrobleidina, makillatu zaite, ponte una sonrisa que pega con todo, eta atera zaite kalera, ez da. Orduan, guzti hori apurtu beharra dago, osea, urgentea da hori dena apurtzea, eta inurrin adibidez dago espazio seguru bat, nun minbizian aurrean, kriston erabaki gogorrei eta zaila egin berdiozu aurre. Eta topatzen duzu, ulertuko zaitun espazio bat. Eta zure, ni adibidez, nik bularreko minbizia izan nun, mastektomia bat eintziaten, eta ez dut ez protesirik, ez rekonstrukziorik egin nahi izan, naiz emakume titikornio brilli bat, eta zure autuekiko errespetu hori behar da. Eta oso importanteak dira, nere bidean ala izan dira erreferenteak. Osea, bai, Audre Lorde, nere isiltasunak ez nau salbatuko, zure isiltasunak ez zaitu salbatuko. Edo, Aintzane Artola bezalako beste titikornio euskaldun gertukoak. Orduan, kolektibotik asko hobeto bizi da guzti hau, ze gertatu zaizun hori inork ezin dizu kendu, ez geha ausartak, ze ez dugu aukeraik euki prozesua aukeratzeko, osea, ze aukera eukiko bagendu noski, denek bezala, ez genduke hortik joko, baino bai, kolektiboak ematen du ikaragarrizko indarra. Eta batez ere bakandua ez sentitzeana. Esaten ez guztionekin, etortzaigu burura nerea Perez de la Sierrasi gertatutakoa ez, eta ero berak esatezuna ez. Apurrot ez duguna jartzearen, berak istripu bat izan zuen, eta istripu horren arira hanka mozuzun, hanka galuzun. Eta horren inguruan elkarrezatu izan dutenetan, behin baino gehiagotan errepikatu izan du denoi gertatu zaigula ez, eta azuk esaten duzun individuotik kolektiborako pauso hau ematerena, eta hau nola ulertzen da ez, lehia, hanka nereak galdu harren bere inguruko hurbileku guztiei gertatu zain zerbait dela azpimarratzen da ez, bere lagunei, bikotari, familiari, eta hau da oso interesantea, ze zure gorputzaren mintza ja ez, nolaitek genditzen du, zure nortasun horrek ez, eta zure gertatutako hori ja guztiona bihurtzen da ez. Eta nik ez dakit, ze puntu daño bertatzen zegoen minbitzia denei, edo denei maila berdinean, baina bere ikuspuntu oso interesgarri irutzea ze denei gertatu zaigu horretan, ez, nera Perez de la Sierrasek esaten horretan, ardurare kolektibizatu egiten da. Eta denon artean egin beharreko zerbait da, eta nerearen prozesua eta erraunkak bestenak ere badirela ikusten den moduan baitaren minbizi prozesuak edo bestelako gaitzen prozesuak ere nolaite kolektibizatu daitezkeenaren adibide bat da hau. Nola ikusten dugu? Hor nolabait genero ikuspegi batekin ikusiko baldin bagendu minbizia baita esan behar da, hori horrela dala, hau da, minbiziatzen niri bakarri gertatu, nire inguru guztiai eragin dio horrek. Eta batez ere emakumen kasuan, eta nire kasuan bezala ni ama naiz, bi alaba ditut, bikote bat ditut, heterotxotxola naiz. Eta zer gertatzen daulako kasutan, askotan gizonezkoek muzin egiten diotela zaintza prozesuai. Hainbeste maite zaitut, matxia ezin zaitu dela hain gaizki ikusita, banoa. Oso ohikoa da, gizonezkoek zaintza ardura horietatik errejonek lotxi gabezatezun bezala emantzipatzea. Orduan, eta alderantziz hori ez da gertatzen, Espainia estatuko minbizian kontrako elkarteak, eta ez dala bate feminismo sospetxoso, esaten du, gizonezko batek minbizia pairatzen dunean emakume batek zaintzen dula, eta emakume batek minbizia pairatzen dunean
emakume batek zaintzen dula baita. Orduan, horren inguruan ere hausnarketa asko dago egiteko. Zorionez, nire bikotea heldu funtzional normal bada, eta zoragarri zaindu nau, baina askotan entzun behar izan dut, wow, ze ondo zaitze zaitun, ze suertea daukazun, ze aita ona dan, nolabait, heldu funtzional normal baten lanak eta ardurak, eta zaintza horiek emateagatik. Orduan, hori ere nik uste dut, irauli eta revisatu beharreko zerbait deula. Bai, hain zuzen ere kartonek ere badugun esan dugu, ez? Pixkat begiralearen edo zaintzailearen karta bada, eta hemen badago beste alderdi batez, gauzak ongi atea dira, bino horren zaude. Ezakizulako ziurrez dena bukatu den, eta prozesuak batzutan, nire eman kasuan izan zenez, badao mamu antzeko bat, eta zalantza sortzen da, ez, benetan bukatu den, beste kapitulo bat etorriko den, nigoatzen naiz, lehenengo aldiz bakuntza intziotenean, bazela, ez, ezakit bigarrenera edo hirugarrenera iritsi ginenean, hor bazeon bat klabea zela, jaintziotela bakuntza ez, agresiboago bat, eta dena garbitzeko intentzioz eta hola, eta beste behin zenian ja ez, da bazeon denek partekatzen genuen ez, suposatzen gerora, ez, gerora atzera begira ez, mamu bat edo, pino batzutan kostatzen da asko ez, gai hauen inguruan hitz egitea, ze denek nahi dugu izan, positibo den nahi dugu pentsatu ezela berriro gertatuko eta izan dela azkeneko aldia, eta nola egin ez, egoera hauetan edo... Bueno, hori ezinezkoa da. Osea, nik ez dakit minbizia pasadun norbaitek sentsazioa ote duen kapitulu hori benetan itxita daukala eta minbizia gaindituta dakala, eta niretzako okerrena eta kartakin momentu hortan identifikatzen ez dira ziurgabetasun momentu horiek, ezta? Minbizia kokatze zaitu bizitza eta heriotzan arteko puntu baten, nun nik neuk, ez dakit drogan eraginez edo zergatikan esaten nun, jazta, hilko naiz, osea, listo, osea, bizik donak hildin berdu, eta igual momentu hori iriste baldin bazait, jazta, ez da ezer pasako, eta horrek sosegua ematezian. Baina, eraberian, sosegu hortatik erori itezea momentu baten, eta batez ere frogak dituzunen, ebakuntzak dituzunen, eta horren emaitzan zai, oso gogorra da momentu hori transitatzea. Orduan, alde batetik pakia inda dakazu, zure ibilbidea, aurki bukatu daiteken idea horrekin, baina gero gorputzetik etzaizu bidea hori erabat pasatzen, ezta? Zaila da bai. Eta gehor bada hori bai, ingurukoekin ezakitez, nik batzutan pentsatu izan nola atzeratu ditugun igualez, ingurukoekin izan genitzaken elkarrizketak edo horrela, ez? Batzutan, ezin dira aurre ikusi ez, noiz hitz egin gauza batzutaz. Leire hortan marabillosa izan zen, nere ama estetizien da, bale? Orduan, kaja irikita nere amak pentsatzen makillajeakin zer gauza konpondu daitekela. Kaja irikita bakarrik guapa baldimana, baina guapa. Nere amare biriketako minbiziakin hiltzan, eta hartu ziten da zantziten, Mari, etorri honea. Herri hontan jendia oso kotila da, kilo asko galdu ditut, kaja itxila, argazkia hor, kajan gainean, hau besteta, nine honor, bola ezin irentxi, esaten izitzaiten hori. Baina, ostras, eske gaixo daun pertsonai olako elkarrizketak egiteko zilegitasunare eta espazioare eman bertzaio behar baldima du. Zegeo egila da, gertatzen danean, oso goxo eta oso era naturalian nahi zaiten beak naizun hori pausoz pauso. Eta hori ere oso polita da. Orduan, gizarte honek heriotza eta sufrimentua aeroportuak bezala bihurtu ditu ez leku, ez da? Eta nik usteet, jetxi beharko gineakela gorputza eta ni zure amakin erabat ados nago. Osea, norbaitek nere onduan neharrin nahi baldi mau, oporruin da nahi baldi mau, noski baietz. Artifiziala dana da, babida nere lenguzu Maria Isabelek izan zuen nahi dala, eta bida ze ondo don. Ja, baina zure lenguzu Mari Isabel da, eta ni naiz, eta igual nik beste keska batzu dazkatez. Claro. Orduan, venga. Bai, eta pixkat lotutare bai, badao, podcast honetan asko maite dugun artista bat, Amanda Palmer, eta pixkat independientea ezakit ezagutzen duzun, eta horrek izan zuen, lagun ia familiar batzen bere bizilaguna zen, eta ezakitu mezurtza zen, baina, izan zuen harreman oso estua behakin, eta izan zuen leuzemia bat, eta 4 urtetan, irintzen. Eta arek esaten zuen pixkat honekin lotuta ez amore eman ez eman, eta aipatzen zuen Amanda Palmerrek beak idatzetako liburu batian nola momentu batian Antonik esan zionez, hau ezin dut beste toki batian esan eta zuri bakarrik esan dut, baina nik aspaldi ez dut burrukatzen ez, gaixotasun honekin ez, eta esaten zuena zen, ez amore eman, bino guk, ez kantzerari utzi edo elkarbizi ez, kantzerarekin eta sensazio bat ola pixkat askatu borroka horretatik edo ez. Hori Leire beak aipatzezun gure podcastean parte hartuzun eta hoxe beha esatezun. Minbiziakin elkarbizitza bat izan bertzula eta inurrin leloa detxo da minbiziari besarka da.
Azkenean gure bizitzan parte da, gu geugea, gure zelulak dira, zerren kontra borrokatu behar dut. Eta bai egia da, nahi tratamentua eta drogan eraginez bai kokatze zela bizilan da hilan arteko esleku hortan, eta derrepente sentitzen dezu dena ondo da, hola. Dena ondo da, osea, hemen daun guztia, hemen zeon ni etorri aurretik, eta ni juten naizenean ere hemen ongo da, eta denak ondo engo dia. Orduan, benetan ez gea hain importanteak. Osea, que, venga, relajatu pixka de chill eta bihotzetikan saiatu gaitezen, gauden espazioak arnasgarrigo, bizigarrigo, umoretxogo, goxogo egiten, baina... Guztiz, zuen zuten, dakatite, burua borborka demora guztien, baina evidentemente usten dut, minbizi prozesu bat ez dela bat erraxa, ez dela gogoz egiten den zerbait, dela faena bat, dela marrai handi bat. Baina usten dut zuentzun da, gauza pilo bat ikasi ditzakegula, minbizia pasatzen ez gehan pertsonok, eta aitare jendarte bezala, ikasi ditzakegula hainbat kontu ez, oso oinarrizko bizitza duin bat izan litzateko ez. Zure ustez zer da, ze elementu erreskatu ditzakegu zuen bizitzan dituzten prozesuetatik bizitzari begira adibidez. Ez nire bat okurretzen zait dela eritzarekin zeharreman mirrosa daukagu, eta hori landu barren zerbait da. Ez hortik denok pasako geha, nik beti esatet eskolan logaritmoen periano eta head, shoulders, knees and toes, oso ondo, baina, ostia, logaritmona sin más, egia esan da. A ver. Bai, ez de gauza atera, zure ustez gaur eta hemen, esan ez de bilatzen ere zein da los 3 tips para baizik eta ze gauza, ze elementu dela dia, bereziki importanteak begiratzeko eta esateko tu, hau landu behar dugu jendarte bezala. Bida, minbiziak biluztu ite zaitu, era askotan, biluzte zaitu fizikoki, zure osto guzti galtzeituzu, hilea, bekainak, dena, sexualidadea, gauza pila bat galtzeituzu. Orduan, lehenengo gauza, ezinezkoa dela hortik transitatzea sare batez baldin badakazu. Hau da, kolektibo batez baldin badaukazu, eutxiko zaituna. Eta eutxi ez da Mr. Wonderfulen taza bat, baizik eta zure ondoan egotea, gauzak oso ilun eta ekaitza bere bortitzenian da honian. Eta bigarrena da, eta oso prosaikoa da, baina ez junain beste karrera arroxata eta gehiago jun sindikatota. Hoixe! Hau da, zorionez, ni privilegiatutxe izan naiz, ekonomikoki ez dut zaurgarritasun egoera bat bizi izan, baina tokatu zait kimioak eukitzea, beste 3 pertsonakin gela bat partekatze zuten emakume etorkinekin, sare hori etzeukatenekin. Eta ikaragarrizko zaurgarritasun sozial ekonomikoan uste zaitu minbiziak. Eta horrei, ez digu, hori burrian emeretziko diskursotan ez da inundik inoa agertzen. Orduan, zer egin dezakezun minbizian, ebax paketeak ez erosi, eta hori dalako antiguaila bat, eta bestea da, osakidetzan gertatzen nahi den guztien aurrean mobilizatu edo gure eskubide laboralan alde eta ekonomikoan alde, ze adibidez hori jendarteak ez daki, baina minbizia pasata gero ez dizute hipoteka bat ematen, edo ezin dezu aseguru bat sinatu, edo ez dizute giratzeko baimena berritzen. Orduan, segunta zegoeratan zauden, hori da zure eriotza zibila. Nik hemen Aman kaso batzuk, amak adibidez, etxia erosizun, momentu horretan etzak minbizia pasazula eta normalian bankuek behartzen zaituzte, ezuk seguro de vida bat hartzea, amari ez zioten utzi, seguro de vida bat hartzen, autonomoa zen eta inkapazidadea, ezakit inkapazidadea ditzen zen, minon lortuzun arte, autonomo bezala, imaginatu, ebakuntzak izan berzidu momentu bakoitzean, bera eta langile bat ziren, orduan nola kudeatu guztia zeinak erosi bertzun, arraina, zer nola egin ez horrekin guztiakin, eta hor nintzen, arraina gira nik uzena, alnun moduan, gaina askotan igual behakin eonezin, bertan nintzelako, eta bai badaude gauza pila, inkluso, esaten naizen arte ez ditu gala, nik familia testu inguruan bai, baina bestela ez ditut ez verbalizatu izan, edo bai, Bai, hor gauza kuriosoa gertatzen zizkigu, adibidez banketxe bat, ez dut esango izena, baina gorria da bere kolore korporatiboa, gerturatu zitzaigun esanez, Workafe badaukagu abenidan, zuen elkartean ekitaldi bat egiteko, eta ez dakize, eta bakize, super fantastiko, eta esan genien, bale, baina aurreneko gauza, bankuen praktikak salatuko ditugu, minbizia dakagun pertsonoi, ez diguzutelako usten, bizitza proiektu bat izaten. Gizarteak, gerlari, baliente, domina guzti jarri,
eta gero hipotekaik emanez, hori ezinezkoa da. Orduan hori salatu ingo dugu ta. Bueno, ba igual orduan hobeto ez. Orduan. Ups, ordunez. Ordunez, ezta? Orduan, ba ze gertatzen da, inurrin, ba nolabait gaixo, osea, inurrin esateu, denen artean pertsona borrokalari bat osatzen dugu benetazkoa, baina borroka ez da brokoli gordina jatea bakarrik, baizik eta borroka da guztion eskubideen alde lan egitea. Hori, zaintza sistema komunitarioanen ideia etorrentzai burura, ez? Osea, horri baitare leiko bateat, zaintza sistema hau ez dela bakarrikan gorputzak osasuntxu mantentzea bere parte biologikoan, baizik eta baitare bere parte afektiboan, emozionalean, ez? Bere parte sozialen ere, bai. Haize, horren inguruan minbizia pasatzen desunean, barkatu, zaude, hiperespazioan galduta bakarrik. Claro, osea, ni gurasoak biak minbiziakin galdu nitun, momentu hortan, 8 eta 11 urtez ez eskaten nire alabak, eta pentsatu nu, jode, ba, no hay dos sin tres, ez da, orduan junitzen onkologikoko psikologaren gana, Iñaki ja jubilatu dela eskerrak, eta esaten nire, porque, jo, momentu hortan esatez, ostras, norbait arduratu daiteke. Claro. Eta esan zian, jo, zupiskat intensazea, ez da? Ba, pintatu mandalak, eta nik esaten nun, baina posible da? Benetan, oza, nun dago kamera iskutua hemen. Orduan, ba hor, eske dena da hoiteko. Dena. Eta, bueno, pixkat, ja, ezagit, azkeneko batera izan den, igual beste bat emateko zaigu bino, amore emateko kontu honekin, ez nola amore eman, zer den amore eman, eta bar, nik bai gogoratzen duan gauza bada, eta beste batzukin, ez zuzenean minbizia, bino bai, bueno, pues, eriotza hurbildaun momentutan, edo nola inez, negoziazioa zaintzen dugunon eta gaixotasun hori, ez, pairatzen nahi den personan artean, ba, imaginatu momenturen batian, ez, amak erabakitzen badin badu nien naiz berriro kirofonora jungo. Edo, bueno, gure kasuan beste bat izan zen ere, amak etxenik nahizun, eta ezin zen, ze oso heriotz traumatikoa izan ziteken ez batzen ospitalian. Orduan, pues guk ginen izan zen, atondu genion gela, alik eta antza gehien izan zezan ez, pues bere etxekoa egutuko nizkion gauzak, bere lagun batek egiten zituen papiroflexiako zeak eta tximeleta jarri zizkion, eta saiatu ginen, ba, bueno, ez, alik eta espazio etxekoena egitea azken etapa horretan. Bai, zakit, honekin. Eske, ba, zoragarri intzen utela, primeran, eta total ados. Osea, azkenean, nolabaiteko gorputzan prozesu guztian industrializazio bat dago, nun ematen du neri ere titiak kendu, eta venga, sartu zea zinta garraiatzaile hortan, eta sistemak esan du, titiak kendu, kimio, pun, eta ja, aterazea beste muturretik, ezta? Eta heriotza ere nolabait, ba, manufakturatuta dakagu zentzu hortan bertan. Orduan, prozesu hau transitatzen ari dan pertsonai esatea nola nahi dezu hil, hau da, Leirek bere buruari zilegitasuna ematean Madrilen 4 izarretako hotel baten suite txupi fantastiko baten algodoi egipziozko izara tartian hiltzeko, osea, hori iruditzen zait marabillosoa. Gertatzena da, erronka horrei eutxin bertzaiola eta hortako presteon behar dela baita oso elkarrizketa deserosuak eukitzeko, oso gai intimoak ikutzeko, ze ez dakitzuei gertatu zaizuen, nik asko pentsatu eta honen inguruan, nola nahi det nik jun, nola nahi det nik hil, ez da, holako zerbait gertatuko balitzait. Orduan, iruditzen zait, dala maitasun ikur haundilena, eta, desde luego, prozesu hori pasatzen nahi dan baten alde indezakezun gauza politena. Bai. Jo, ba, olatz, heldu aukerara. Izorrezko plazer izan bat zentzutea esan, baina jun aurretik nahiko honezuk eskatu abesti bat izteko horko saioa, eta abesti hori zergatik hautatzen dut. Bueno, zaila da, alde batetik esan berdet, Idoia Zurmendi dela Inurrin banda sonoroa, orduan hori denok dakigu, baino aukeratuko dut Rosaliaren Saoko, esaten dulako soy mariposa, yo me transformo, eta tximeleta zan Leireren animali kutxuna. Eta baita, porque está un poco pasa de vueltas, kantan esaten zela, osea, que gure alaxe gabiltza. Oso ondolatz, plazer handi bat benetan, gaur honetorri izana, eta ikusiko hartik zehar. Oso ondo, eskerrik asko. Aio. Saoko, papi, saoko. Saoko, papi, saoko. Chica, ¿qué dices? Saoko, papi, saoko. Saoko, papi, saoko. Saoko, papi, saoko. Cuando pone perla en el collar, te pipián diferentes, ya no son perla uno. Cuando los cubitos de hielo ya no se guarda hielo, se congela uno. Cuando es de noche en el cielo y se vuelve de día, ya todo eso cambió. Cuando el caballo entra a Troya, tú te confías de ardor.
vuelta, yo me transformo. Pasa de vuelta, yo me transformo. Como sex siren, yo me transformo. Me contradigo, yo me transformo. Soy todas las cosas, yo me transformo. Fran me dice que abro el mundo como una nuez. Si me muero, como muero, por la boca como muere el pez. Sé quién soy, a donde vaya, nunca se me olvida. Yo manejo, Dios me guía. El loco te loco, bebé. Kinky cuando te hablan, bebé. Un T-Way con tie-dye, bebé. La calle Navidad, bebé. Como un pavo real, bebé. La cerilla quemar, bebé. Tu cara, tu mira, bebé. Si te vuelvo a besar, bebé. A ver si sirven de algo. Los caramelos de la boda. Cierra la pámpara, nada te puede parar. Cierra la pámpara, nada te puede parar. Y ya, toca el estilo, toca el estilo, toca el stylist, toca el estilo.